Biba zuek, bi txapeldun handi hemen, gustora, ezta? Bai. Gustora. Erika, non duzu txapela gordeta? Ba, etxin kuartun. Kuartun? Bai. Oraindik ez duzu kuadro batean sartu edo ez duzu asmorik? Ez. Ez. Hortxe, Danekin bata. Bai, eskutan hartzeko Bai. ohiturarik bai, aste honetan behintzat? Ez, antxe dago. Antxe dago. Bai, eta zuk ere bai? Nik horren beste txapeleztaten ez irazten, ba. Nire guztot bai, etze, holan, eskritorizun, ba, nun ipiniko dortxe, ba, rekordo mo. Bai. Zuretzat zer esan nahi du Euskotren Winter Series txapelketa irabazteak, Maialen? Jo, ba, azkenin guztot urtin ziarritzen dan txapelketaik, ba, importantienetak udala orduan, ba, irabaztik, ba, bai, importantzi xaunt xauke. Eta zuk, esan du, Maialenek esan du, berak ez ditu lainbeste txapel. Zu zertzaude, ohituta horrelako txapelketek irabaztera, ala, Erika? Ez, holako txapelketak gitxi jokatzeuz, da jokatzu gonin aleintzea irabazten, baina bueno, beti bezin da irabazi da, irabazten da ninpozik, baina oitxute ez. Bat ez da ohitzen horrelakoetara, ez da? Dan asko egin behar da, ez da horrelako bat irabazteko. Esan duzu horrelako txapelketak gutxi jokatzen direla, zer esan nahi du txapelketa hau irabazteak? Jo, ba, gutzako baina emakumientzat nintzat ondio geisha, zen mundietan behitzen da, baina ondio geisha, ze geroa jente geisha tortzen da guri ikusta, lehena esan pentsau behitzen guk jokatu agenduenik edo da oin ba oso posibaia geisha ikusten dala eta. Horentxari gara pasaden aurreko asteko asteleneko irudiak, Durangoko Ezkurdi pilotalekoan irabazi zenuten finala, irudi horiek ikusten dituzunean, Maialen, ze sentitzen duzu? Ba, postazune, gero bai, esperentzi zeuztot olako txapelketatik gero asko ikestezule, frontoin zelan jokatu bai, baina ero bai barrun zeure mosnioik eta kontroletan, eta bai, esperentzia politx bat, izango neban. Eta txapelketa asterako, Maialen, zuk pentsatzen zenuen irabazteko aukera izango zenutenik? A ber, bai ikusten itzen favoriten artin, zazken ustot Erika Daixok pareja on bat eitxable, baina beste parejape bastante ekilibraute guezan, orduan favoritan mugun bai, baina horraltzeko lana enbizan. Hasiera etzen izan behar badazuek nahiko zenuketena, ez da hasiera gogorra egintzen etzineten ondo hasi, hori esan dezakegu, ze 10-15 galdutzen duten lehenbiziko zeta, Erika? Lehenengo zeta, Maialen ondo izan, baina ni tranquila hasi ginen, baina ni oso txartu hasi nintzen, ez da izo pasadaten, ba, dana txartu, ez gaten zoiz ondo urtetan, da gero ja ba aldatzen joan. Urduri atera zinen, ze gertatu zitzaizun? Jendez gainezka ere bazegoen, frontoia? Bai, frontoia bete da zegoena, ni tranquil urten izen, nik tranquil jokatzeot beti, baina ez da ze pasadaten, ba, dana txartu. Eta horrelakoetan gauzak ez direnean ateratzen batek nahi duen bezala, Maialen, zer egin behar du kirolariak? Ba, aldatu txipe, lehenengo eta behin zazkenin, pentseten bazu dana txartu urten gotzule, txartu urten gotzu. Orduan alein du izan beste perspektiba batetik ikusten, konfixetan bebai zeure buruaz, da ba, euna bada bai aldatzen dan asuntu. Bueno, gero aldatu zen, ez da? Aurkariak ez ziren nola nahikoak, esan behar da daukagu, Elena eta Arai oso ongi hasi zirela, baina gero, zer gertatu zen buelta emateko? Ba, bigarren zetin jazagendu bada. 0-0, bago izan hasieratik hasta, tantu gehitxon, ez ginen hasi oso ondo zeta, baina bueno, gero peloti aldatu gendun, da nintzat horrek asko lagunduzkun, da hori behiz esan, bako bat edo, buelta emateko. Beraz, pelota aldatzeak ekarri zuen, hori ez da psikologiko bakarrik izaten, Maialen? Ez azkenin, ez ezti pentsetako gauzat bada, eta aurretik aldoztu partiu pixkat pentsautekarri, jakla, gero bertan momentun, guri ondotorriakun pelotikan bixeti, azken ikusi mizu bestien joku bestelakudan, zuri bestelakudan, eta zerrek mesede geixak hartetzen no. Eta zerrek ekartzen zizuen zuen mesede, nolako pelotak? Bizitxe zan ez? Bai, guztu bai, motela zazinen, baina gero auren pelotia eta nun bizitxau ezana. Zuek biziaren aldeko apustua, beraz ez? Zuen jokuari hobeto zetorkion edo? Hasieran bentsagun motela eta ni jokun geisha sartzeko da, atza bota lizeteko, baina gero motelaz eurek pasau ditxostien, orduan bakarrik Maialen sartzizan jokun, da pentsagun duen aldatzi. Ia, bentzeta horrebotera altzen den peloti da, eltzaten niri bat emat. Bueno, 15 bigarren zeta, oso okerrez baldima gaude, indartxo aritu zineten, zuatzean sendo, Maialen, eta zuk Erika izugarrizko indarrarekin eman zenion pelotari. Nondik atera zenuen indar hori? Ez da, nire betiko joku ineban, partidoan, eta niena pelotari bat asko amaitzen daena, praktikamente ez dut amaitxu behitzen, bakarrik oso
ondo ikustotenin oso seguro. Nire joku atza bota ditxoin babesti faia barte. Zu nola ikusi zenuen, atzetik aurrera begiratuta zure bikotekidea? Erika nola ikusi zenuen? Ondo, Erika da seguro, pertsona seguro bat, da gaina dauken indarra ze minazko moten dago atzen da horrin be botan hain ondotaten dago, orduan aziran ikusti ginen pixkat floja bisok, baina, gero ja bigarren zetin ondo. Eta horrelako unea iristen denean, lehenengo seta galdu, bigarren seta irabazi, beraz berdinketa, ezta? Azkenengo seta laburra da, gainera. Nola ekiten zaio horrelako set azkar horre? Nintzat hirugarren zeta, zati handi bat suerti da lehenengotik astilla hasieran eitzen batzu, edo eitzen batzuz bi tonterixa edo bi kagada, esaten da modun, baina june itxatzuz eta ez daukezu enpora ipez aldatu alizeteko edo, orduan, ez da, nintzat suerti da, bebai hasieratik. Hor, bost eta bat irabazi zenuten, horrela ikusita badirudi erraz irabazi zenutela, baina hemen gauza errazik ez dago, ez da? Ez, azkenin ustot 0 eta bat azinela galtzen, eta ero, gaina galtzen azinen. Eta ero bost jarraian. Bai, da ero gu bastante segura oinen, baina tanto azte zinen pentsan, ez izu pentsau irabazizunik, ze entzeidan aldotzu erremontau, orduan hoxe, tranquil, baina pentsetan ez izule faiau, bestela bestik entzeidan hartuko zuelako aurri. Eta Erika, azkeneko tantoa lortzean, bost eta batekoa, ze sentitu zenuen? Jo, oso postik, ez da, partidu esan izen erretza, ni txarte bilintzen hasieran da gero baina esfortzuaz eta irabazti lortzi postasun handixe lana eta dana haitxe. Ba ikus ezagun, hainbeste postazun eta txapela eman zizuen azken tanto hori, hementxe. Erikaren azken sakea izan da. Tranquil! Eta bukatu da. Erika Mugartegi eta Maialen Albazaral dira emakume Winter Serieseko bigarren edizioko txapeldunak. Hortxe dituzue Winter Serieseko bigarren edizio honetako txapeldunak eta txapeldun ordeak. Birritan irabazi duen pilotari bakarra, Erika Mugartegi, iaz arai izan zuen atzelari, eta aurten Maialen Alazararekin lortu du. Maialen, Goikok, Iñaki Osa Goikoetxeak eman zizuen, hori hori bat izango zen, ezta? Bai, azkenin Goikoaz guke azkenetik relazioi hau azkenin behaurepe guaztoten di, gure partido, Winter Series danetan profesionalak etorriak uzikusta, azkenin relazio bat sortzen da, eta holako profesional hon batek zarixe motiba, bai, posik. Gero ospatzeko tarterik izan zen duten, ala astelena ez da egun ona, ospakizunetarako? Astelena, toketzen etxajuti da horrengo nien eskola. Ara, Asteburun edo. Egun normal bat, ez da? Txapela irabazi eta horrengo guren eskolara, zuk ere bai? Bai, gabaz ezin lorik einde hori bai, eta ero bai horrengo guren eskola, betiko martxan. Eta lagunek zer esan zizueten eskolan? Lagune paino geixan dereño. Bai? Bai, pixka peloti. Bai? Ikusi zuen, ez da? Norbaitek ikusi zuen. Bai, irakaslik eta ikuste bien, da beti ezagutzuen, ikusi telen, da zu bai. Ona. Bueno, eta Erika, ez da puntista gisa, zenolako ametsa dituzu etorkizunera begira? Zer nahiko zenuke lortzea? Neska gisa punteti, ez atzen ingu betiko bardinek ibili alkarren kontra, baina jente geixan kontra eta bilibiskat aldatzeko zeia gube, ez da, aspertu modun alkarren kontra, orduan, ez da, jente geixa punteti da txapelketa geixa o bintzet, ez da. Zu nola ikusten duzu, etorkizuna, Maialen? Nik hori momentun ondo ikusteot. Eixa guazinenin, zeuela inor, gauza raro bat zala neska batzu frontoen ikusti zuriz jantxeaz ez da bataz, baina gaur egun ustot zesti ondo dagoen tokixetan neskazko hau zela apuntetan, daurepe nintzeko nena da grupu geitxik. Zegupe ezkerrak geure hartin grupo bat egin duen, da ezkein danon hartin apoio bat egin duen, da aurra zeidu hau. Da nire dauketena esperantze bai aurrek umetxik xa atozenak apoio bat eitxe horren hartin, eta gero eta jente geisha animetiz. Azkenin nirka ezen da mogun gu oinga, baina igual amarte barru ez ga. Eta honek aurra itxeko atzetik non horbi hau. Eta hoxe da importanti. Eta Erika, beraz, jendea animatzeko, gaztetxo horiek ez da, urbildu daitezen, zer esango zeniek, zer da zuri zestatik gehien gustatzen zaizuna? Nire guzti date ez da kirol lento bat,
denporazun da harin bizixe martxan, eta gero era diferentiaz jokatzeko bai, postura diferentik, tanto diferentik, orduan ez da denporazun bardine, tipo alternatiba asko daz, aurri natzin, segun ze guztetatzun da, nik animau konotzien, esaten, euren gustoko lekuo aurri natzin oalko ziripini. Topatuko dutela bere lekua, ez da? Haizu ez, esta puntan oso ondo moldatzen zaretela ikusi dugu, argi eta garbi txapeldun handiak zaretela, baina korrikan, zer modu moldatzen zarete korrika? Gustatzen zaizue, Maialen? Gustau ez, eitxauna ez, derrigortut eitxaune, baina bueno, enbidan eitzen da eta ondo. Eta euskararen alde balima da? Hor geisha hondi. Bai, ez da? Hori gehiago. Errexago egiten da, ez da? Bai, motivazio geisha zuintzete. Iritsi da dagoeneko petoneta, ez dakit, etxetik entzuten duzu, petoneta ditzen zaio, ez da? Horretik petoak saltzera etortzen dena. Bai, ordu bete lehen, minutu batzuk aurretik atorrena. Ze plan daukazu ezuek, gaur korrikarekin, hemen gaude, berehala iritsiko da korrika? Bai, nik eskola nio korrika txiki. Egin duzu. Bai, DBH lauen, baina gero markineko ezin zeotein ze ona etorri bilzena, baina oso pozik hemen egotiaz da egingo urrengon. Eta zu Maialen? Nik hori oiot eskolako lekuku eruote ondarrun. Bai? Bai. Gaur eraman duzu? Bai, nik eta arai... Korrikan, esan nahi duzu? Bai, eta arai lejardi gure kontra jokatuan ezik, eskolako geizkun hoxe invitazioi edo, eta ero beste mutil bat, euskeri superanik ez diabenak, eta kilometro bat uste izan mate jauen, geukeru hau, da ero ondartik bertxure joak horrekan, neure herrian. Oso ondo, oso polita. Haizu ebikote, eskerrik asko bisita egitegatik Maialen eta Erika, gozatu hartu orain atxeden pixka bat, txapela irabazi berri duzuelako, gozatu txapel hori, eta segi, zestarekin egurren baten nahi duzun arte. Mila esker.